Bildu dugun informazioaren arabera, 2008an gutxienez 5 milioi euro jarri dituzte Gipuzkako erakundeek helduen Euskalduntze arloan. Baina herritar guztiek euskera ikasteko duten eskubide unibertsala bermatzeko kopuru hau ez da nahikoa eta neurri horretan erakunde publikoi badagokigu esfortzua handitzea. Horregatikan falta motatzen dugu esaterako Eusko Jaurlaritzaren esfortzu handiagoa. Helduen Euskalduntze arloan bere, bere urteko aurrekontua soilik milioi batekoa da beketan. Ikusi gu, beketan gipuzkoan bos milioi direla. Jaurlaritzan milioi bat, baina hiru lurraldetarako, erkidego osorako beketarako. Eta hori ez da nahikoa, gutxiegi da, uskeria da. Batez ere, kontuan hartzen badugu, izkuntz politak, politikaren eskumena ari dagokiola, jaurlaritzaren adela. Eta gure kalkuluen arabera, gutxi gora bera, beste 2 milioi beharko genituzke, gipuzko argustiok dugun Euskara ikasteko eskubide unibertsala bermatzeko. Izan ere, Euskalduntze prozesua erabat doakoa izan behar delako, duda harik ez dugu. Eta hau ez dugu guk esaten, hau ez du Euskal Herria Bilduk esaten. Hau jasoa dator larogeita iruko aberen legean. EAJak Euskalduntze prozesuan inbertitzeko dirurik ez dagoela dio. Baina diru egon badago, kontua da inbertsioetan zer dan lehen esten duguna. Abiadura handiko treneko kilometro bakoitza eraikitzeko, kilometro bakoitza eraikitzeko guztion artean, hogeita iru, oi hogeita sortzi eta hogeita mar milioi euro artean ordaindu behar dugu. Beraz, atxetearen iruro geita mar metro eraikiko balia gipuzkoan, bi milioi jarri beharko liake. Ta beraz, eraikitzeari uko egingo bagenio irurogeita mar metroiek gipuzkoan eraikitzeari, lortuko genduke gipuzko arron, erabateko doakotasun unibertsala lortzea euskera ikasializateko. Beraz, errepikatzen dut, abiadun handiko trenaren iruro eta mar metro eraikitzea, edo doakotasun unibertsala bermatzea gipuzko argustio Euskara ikasteko garaian. Enplazamendu zuzena, jorlaritzari egiten dioguna eta apeneu beri, Lentasunak argitu ditzala. Euskararen normalizazioa lortzeko funtsezkoa da helduen euskalduntzea. Euskaraz bizializateko guztiok euskara ezagutzea beharrezkoa baita. Gipuzkoako herri erakundeok alegin haundia egiten ari gara gero eta gipuzko arkeiagori errazteko Euskara ikastea, baina esan bezala oraindik beste esfuerzo haundiagoak egin behar dira. Elduen Euskalduntzearen doako tasunerantz urratsak emango ditugu. Udalekin eta arloko eragilekin elkarlanean, diru laguntzen eragin kortasuna bilatuz. Hau da, Gipuzkoan, Euskara ikastea erabat doakoa izango da datorren legealdian. Eusko jarroaritzak dagokion dirua eta bitartekoak jarri ala ez. Eusko jarroaritzak jartzen malin badu hori erabiliko da, eta espadu jartzen guk jarriko dugu. Baina Gipuzkoan Euskara ikastea erabat doakoa izango da datorren legealdian.